Goizean egindako zerrenda betetzen saiatu. Burua garbitu, dutxatu, arropa zabaldu, lore jura bota, seguru zerbait ahaztu zaidala. Itoko naiz, geldiri, hobez pentsatzea. Marrazkian azaltzen den xaguak gazta dagoen lekuraino joan nahi du. Zein da bide egokia? Gainetik, bide egoki bakar bat lapitzarentzat. Gaztaren usainak erakusten du bidea. Nola ahaztu ahal izan dut Txemaren usaina? Ez duzu usainik ere utzi, Panpox. Onaino ailegatzen da zure loaren usaina. Nolakoa da espermak eta izerdiak nahasturik egiten duten usaina? Xaguak gazta dagoen lekuraino joan nahi du. Aspaldi honetan, agian, Txemak alde egin baino lehenagotik ere, enaiz ezertan pentsatzeko gauza. Bitartean, etxeko lanetan, xirrik xarraka ari ezpa naiz. Galdua dut etxerita patxadan egoteko itxura. Ezertan pentsatuko badut, ari jarraituko badiot, zerbait txukundu, pasaratu, plantxatu egin. Kuerda ematen zaion jostailu bat, burdinazko katuak buruari eskuinetara eta ezkerretara eragin, miau, miau egin, eta salto txiki batzuk ematen ditu batera. Mekanismoak ez dio hirutatik bat edo bi bakarrik egiten uzten. Ama izateko disiplinak mekanismo berdina du. Agian, sortuko da halako batean mekanismoa bentzutu duen emakumerik, burua eragin eta saltoak eman bitartean, irribarrerik egin nahi ez duen emakume bat. Bere loa inoren kontra defenditu gabe, lo egin dezakeen emakume bat, eskua manten gainean ahazturik. Txemaren historia hasieratik berreraikiko banu, agian zerbait aurreratuko nuke. Agian enago hain gaixo eta mugi dezaket apur bat sistematikoki plantxaren laguntzaz neure burua.